Mezutxo bat dakat Nerearen lagunentzako. Gaur Nerea nerekin ibiliko da koxinatzen. Postre bat egingo du. Mundiala aterako zaio. Eta gainera, goxo-goxo bertan jango du. Etorri honean, Nerea. Nerea, bezga, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko. A ber, lagunak, zezate zizuen lagunak? Gonbidapena luzatu zenidatela eta lehenengo gauza barre eta zirikatu. Barre eta zirikan hasi zian, eh? Ea seinale bat egin behar nien, jakiteko behaiei referitzen diela, baina bai. Bueno, seinale bat ingo dugu guantxe, ingo deuna da goxo-goxo postrea, goxo-goxo ingo du Nereak, eta gainea barre guk ingo dugu. Zeratikan, gu hemen jaten gatuko gara, eta area ez dugu ere bialduko. Bueno, lagunak, eguerdion, eta hementxe gabe, Nerea bezgatabilok, ingo deu gozogintza, eta bueno, lagunak, zergatik itezi zuen bar, ez dakizu koxinan ala, Bai, baina, nahi zola oso trebea, baina, nahikoa. Nahiko, baina badakik gozogintzan ikutu batzuk indituzula, hola, kursillon batzuk eta hola, eta jarrita bazaudela pixkat, ez da? Pixkat. Txoritxiki gauzazko kontatzizki, Bueno, hemen gaude Nereakin, Nerea kukai dantzaritako bazea, ez da? Eta elkarrekin ingo deu, foskito batzuk, bakizue pastel mitiko hori, baina sanu ingo deu, etxen indakuak, hemen bizkotxo ingo deu, marmela da, esne gainin mota berezi batola krematua barrun sartzeko, eta gero txokolate beltza gainetik pasatzeko. Ongi? Oso, no? Adi lagunak, egun eharrak auta. Bueno, lagunak eta Nerea, garatuko izut nondik noa ibiliko gehan pausuz pausu, ados? Bueno, hemen ingo deuna da bizkotxoa prestatu. Bizkotxoa prestatzeko, ingo deuna da arrautzak, ondo arrotu, azukriakin, behin altzata daudenian, ingo deuna da, nastu kakaua, legamia eta irina, eta iragatziko deu, lasai-lasai sartuko dio, eta jarriko deu plantxa batian, laberatuko deu, eta hori ja bizkotxoin dautziko deu. Bizkotxoi jarriko dio marmelada bat eta hemen dazkau marrubilak, arbilak, masustak eta azukria. Ingo deu pixka txortenak eta kendu, garbitu, danak ez ditugu botako. Utziko ditugu politenak, gero gure foskitoien gainean dotore jartzeko, bale? Ingo deuna da marmelada martxan jarri, eta horitzuko deu sukaldatzen, eta ondo-ondo da honian, erabiliko deu bizkotxua ezetasuna emateko eta xamurtasuna, eta nola ez frutu gorrien esentzia. Eta gero, baitare krematzeko, ingo deuna da hemen. Esne gaina pusketa bat hartuko deu, zutan jarriko deu, bainilakin, berta azukria botako deu ere bai, eta ingo deu horro infusio bat bainilana. Geo, infusio hori ingo deuna da, txokolatea bota. Txokolatea krematuko deu, ganax antzeko bat prestatuko deu, eta beste esne gaina ingo deu arrotu. Altza ingo deu, orduan gero ingoitugu bilak nastu, eta mus antzeko bat prestatuko deu. Eta mus hori erabiliko deu, plantxa dakaunian, aurrena marmelada emango jau, gero musa emango jau, gero kiribilduko ditugu, eta ja, karakola horiek prest dazkaunian, ingo deuna da txokolatea urtu, hemen dago txokolatea eta manteka. Manteka hori da txokolatian koipia. Eta horregatik behitu, hau da txokolate txurila, eta txokolate txuriak ez daka kakao amargua, ez daka baterez. Txokolatek hiru gauza aukitzen due. Kakaoa, manteka eta azukria. Hori da adibidez txokolate beltza. Aldiz, esniako txokolatea eraman guzu. Hiru osagai hauek gehi esnea utza. Eta adibidez, esne txokolate txurila iteko erabiltzen da bakarrikan kakaoa eta azukria, eta esne pixkate bai. Horregatik honek emate dio amargatasuna, eta hori da pixkak samurragoa eta ez da hain amargua. Eta horrek emango diona da testura berezi bat, gero koskaiteakoan ez izateko hain auskorra. Baizik eta krematxoago izateko txokolatia. Eta gero menta horri bajarriko jau gainean dotore jartzeko, eta mendik gordetako frutuak ere bai. Ados? Bueno, nik bizkotxo arrotzen hasiko naizta hori martxan jartzen, inbiar deuna da, infusio martxan jartzen, marrubia begarbituko dituzu, bale? Ingozuna da, berdetxuak endu, lau zatitanin, mermelada botatzen juteko. Ados?
hoi zure kontu, eta ni esan dako arrautzak, azukrekin, irabiatzen hasiko naiz. Bueno, eta kontatu, aldiberian mingaina eman berdio, bale? Bueno, kontatu, Kukai taldia, noiz sortu zan? Nola sortu zan? Ba, Kukai konpainia sortu zen, guk identifikatzen dugu data bezala 2002ko azaroan 16an izan zela lehenengo ikuskizuna egin genuen. Ba, lehen hasiko zinaten dantza, baina egun hortan izan zen lehendabiziko ikuskizuna. Bai, guk hortik kontatzen dugu. Eta, bueno, lehenagotikan denak ginen ereintza dantza taldean. Dantzarea ginen ereintza dantza taldean, Errentiko Euskal Dantzako taldia da. Eta garai hartan ni dantzari bezala neon, eta beste kideak ebai, Jon kasualidadez laukideen irakasle zen, eta ni eta Vanessa dantzari bezala Jonekin batera taldian. Eta beak proposatu zigun, ideia bat zeukala, zeo zer pixkat desberdina egiteko, eta ea animatzen ginen proiektu hortan parte hartzea. Eta zuek, venga baiet, buru belarri hor. Eta bai, eta nola izan tan proiektua? Adibidez, lan hori zion egun hortako dantza egune hori, o hendikan hori etzeon lotuta eta eserrez? Lehenago intzuten eskaera bat ETB-tikan, gala baterako, eta hor eskatu zuten dantza konkretu bat, 5 minutuko dantza bat egitea. Eta horrea juntzian, 4 mutilak. Eta Jon, 5. Eta hortikan, esan genuen, mendikan hasiko gea, beste modu batera, orain. Ikuskizunak, ez puntu kutsu garaikideagoakin, hori aurrea hasi ginena, baina bai, beti dantza tradizionalan oinarritua, baina beste arlo batian. Eta orduan garai hartan hasi ginen tantaka antzerki taldearekin. Nola esan dezu? Tantxaka. Tantxaka, bale. Bai, Donostia errak. Eta beraiek zeukaten ideia bat egiteko, gerrako umei buruzkoa, behaien historia kontatzekoa, eta, musika eta dantza bidez, Juan Mari Beltranen musikan bidez. Eta hortik hasi zen dena, pentsatzen zeo zer izango zela, ez genekiela zenbat eman aldi edo suertatuko zian, eta lo tonto, eta gaur arte, vuelta eta vuelta. Eta nola, Laura hasi zinaten, guantxe zenba zaudete adibidez taldian? Oraintzen gaude 6. 6 zaudete taldian. 6 dantzari bezala. 6 dantzari bezala. Jon Barne eta gero daude, beste 2 pertsona, Elena Bulegoan administra izan dagona, eta Doltza distribuzio eta produkzio lanetan. Bikain, zaudete batzuk ja. Eta adibidez, zenbat ikuskizun ematen duzu urtean? Ordutikan honea geotak gehiagoa juntzeate, zuk hasieratik zaude, ezta? Bai, ni hasieratik. Eta geotak gehiagoa juntzeate, hasieran hasi izan bezala ikuskizun batzuntako, ogibide bilakatu da, ezta? Bai, hasieran hori ensaiatzen genuen, ostira larratxaletan, asteburuak, baina iritsi zen puntu bat, 2009 urtean gutxi gora bera, guk ere beste maila bat eman behar genula, eta prestaketa bat, behartzela, ordu gehiagokoa. Eta orduan hasi ginen, goizetan 4 ordu ensaiatzen. Eta hortikan, gaur arte. Gaur arte. Eta bakit, musikero batzutan jutezatela, esan dezun bezala telebistara ere bai, nune hotezate gehien, ze ikuskizun moten dituzue gehiena? Momentu honetan, egin ditugun ikuskizun guztiak, zuk web horrian ikusten badezu, denak egin ditzakegu. Batzuk dira zarragoak, beste batzuk berriagoak. Batzuk igual garaikideagoak, hasierakoak dira gehiago kutsu tradizionala argiago nabaritzen dena. Eta orduan, antzokien arabera, programadoren arabera, zer nahi duten, hori prestatzen dugu. Bai, tokatzen bada o festa batian, o... Bai, horiek izaten dira ekitaldi bereziak bezala. Normalean egiten dugu antzokietan, normaleana da, edo kale ikuskizunak ere baditugu. Eta, adibidez esan dezun bezala garaikidea, eta Euskal Dantza da oinarria, hor gelditu da oinarri hori? Bai, hori da, mantentzen duguna gure esentzi bezala, konpainiako identitate. Orduan, horregin dituguna da, azkeneko 2013 gutxi gora bera, koreografo esternoak gonbidatu, beraien materiala daukatenak, eta beraien materiala gure dantzarekin nola... Fusionatu edo... Bai, edo nola eraman materia bat beste esparrura. Eta hortik sortu dira, jela jauziak, oskara, erritu, azkeneko... Adibidez, olako ikuskizun bat prestatzeko berria lan mordo bat izan behar du, ezta? Bai, normalean,
Jon eta Doltza egoten dira askoz lehenagotik ja guri esan baino igual urte bete lehenago, bai dia bueltak ematen ideiari. Gauza asko lotu behar dira, eta ideia, eta dantzak, eta zer noiz, eta zer nola, eta zein guain aurrea, guain atzea, ez da? Hori dana zuek dantzari bezala esate, o dago norbait esaten dizuena, eta zuek buru belarri prestatzen dezue, o zuen ideiak bai emateko aukera dakazue? Bai, ideiak ematea librea da. Dio kasu egiten duen ez, baina ideiak eman seguru bai ez. Hori bai. Ordu, bueno, gero ja da, behin erabakitzen denian ze koreografo nahi duten urrengo proiektuan barneratzea, bueno, hor ja zegai eta nundik nora. Ze ona. Bueno, hemen nahi nahi zabarrotzen, egurra emango jo pixkat, eta hori ahia listo da, gau. Hemen junbiar naizena da guain, lortu deun naize guztia hartzia, ez deun botako hori golpea, eta naztu zeatik jetxingoa orduan ningo deu, iragatzita botako deu, suabe, eta jungo gea, lasai naztutzen. Bueno, eta obra guztien artean, zein da gehien nabarmenduko zenduna? Bueno, bakoitzak dauka berezitasuna, baina nik asko disfrutatzen duten ikuskizun bat dantzatzen da Nuia. Dela Joseba Sairrien Indiaren liburu baten poesietan oinarritua, dantzak egin zianak, eta bai eszenografia aldetik eta osotasunean pixkat berezia eta beti, gustoa egin duten zerbait. Bikain, eta dira, zenbat azkazue danan artean, zenbat topatuko ditugu? Zenbat ikuskizun? Bai. Hasieratik kontatuta, 10 baino goi esango nuke, baina hola bota dut... Vale, eta gero urte baten barruan, zenbatekin ibiltze zeate? Igual bat berri egiten dezu eta mundu guztiak berri hori nahi du, edo ibiltze zeate batzuk eskatzen ditue hasierako hiek, edo nola izaten da hori? Normalean hori, antzokien arabera izaten da askotan, segun eta zer programatu duten aurreko urteetan, juten dira eskatzen, edo berria, edo batean batez dutena eraman oraindik eta gogoa daukatena. Normalean igual azkeneko hiruekin edo ibiltzea dan. Ados, eta ia urtero antzoki berdinak pasatzen dituzue? Askotan errepikatu iten dira, edo... Obra berri bat estrenatzen denean, normalean estrenuko lekuak izaten dira berdinak, hiriburuak, Donosti, Bilbo, eta herrian, klaro. Eta nun eukitzen dezue arrakasta gehien, adibidez, hiriburutan, jute zeaten nian, Bizkai alden, edo Araba alden, edo ez dakit Gipuzkoan hemen etxian, esate buena askotan etxetik kanpo gehiago maite digu era etxian, baino, zer gertatzen da? Bueno, egia da, iparraldean beti publikoa beroagoa izaten dela. Bai, Bai, ezakit ohitura gehiago duten edo ez, baina, Bilbon ere oso ondo eta Donostien ere. Ere bai ondo. Etxean beti ondo, herrian bai. Beti ondo, hori bai, gainea. Hori adibidez, hemen musikero asko etortzen dira, eta gero musika kontzertua bukatutakoan juerga hondiak ititu zuek, nola moldatzen zeate, hor gelditzen zeate, etxea bueltatzen zeate, o ezin da dana kontatu. Bai, normalean etxea bueltatzen geha. Bai, hemen inguruan denean, igual pixkat gehatzen geha, baina, bidaia dakagunean tarteko, etxea bueltatzen geha. Etxea bueltatu, eta listo. No, jute zeate, urroso urrutira jun izan zeate, badakit, hasta putzuan iaia bestaldea eta dana jun izan zeatela, ez da? Bai, hasieran bidai desente egiten genituen Euskal Etxeekin, lehenengo bidaia gaina izan zian, Txile, Uruguai, Argentina, Estatu Batuetatik, Venezuela, Mexiko, Kanadan ere izan geha, horiek izan zian gehiago hasierako urtetan. Eta moldatu behar izaten dituzue, antzeslan berdina da, zuek adibidez asko hitz egiten da, o bakarri dantza da, edo... Dantza eta musika. Dantza eta musika. Orduan, eta ez da, abotzikan. Ahotsa, batean batian abesten da zeo zer, erritun justu nik abestetela eta gero taldekideak gehitzen dira, eta musika ere bai batean batia, hasierakotan trikititxa eta txirula tokatu zitzegan jotzea, eta Orduan ondo. Bai. Hemen bagoaz, txerreki txarraka. Beitu, inbiardetena da, abendukaten espatulatxua. Bale, inbiardetena da, pixka zabaldu, leheno esan dizuet, ingo deu plantxatxo bat bizkotxona, izango da gero beitu haure bai, brazo gitan horietako batiteko, edo zer gauzetako, aproposa. Eta legamia bota diu pixkat arrotzeko, baina badakizu eta gero txokolatia koloria emateko. Baina bakizu bizkotxo ze gauza simplia dan, arrautzak azukrekin irabiatu, irina bota, eta bizkotxo bat hori da, 3 osagai. Besteik gabe. Hemen txe, prest dakau, ingo deuna da, hau,
laberatu, hau, barroa, zure bai, bale, eta ingo deuna da hemen, beitu. Ez pehatzeko karameloa azukre mendakat, urtanto bat botako diot. Bale, eta ingo zuna daia hor dazkasun marrubik bertara bota, bale? Nik hau, labea sartukoet, eta nerea, bitartean jungo gara, erreportai bat ikustea, bale? Bale, oso ondo. Bale, ba hemen txe Donostin, beste gozogintza leku baten, bueno, gozogintza eta gauza asko ditu, baina gaurkoan gozogintza ikusiko dugu, eta ikusiko zu zer pastel eharra prestatu duen. Bueno, kaixo denoi, eguerdion eta ongietorriak Deliz Maiatzara, nire izena Mikel Antero da, eta nire emazterekin jatetxe hau daukat, eta zer egiten dugun, torri nirekin ikustera. Deliz Maiatza da gure bigarren maiatza. Lehenengo maiatza San Vicente kalean dago, justo aldezarrean, eta bigarren maiatza bat, Deliz Maiatza egin dugu hemen pixka bat zentroan, Esteia Lizarra kalean, eta Deliz Maiatza kontzeptu bera da, baina pixka bat gozoetan zentratuta pixka bat, ez? Bik dauzkate aukera veganoak eta pixka bat aukera sanoak edo esaterako, dena atxean egiten dugu, ez dugu ezer kanpotik ekartzen, eta argentinar eta euskal kutsua daukan sukaldaritza egiten dugu. Nere emaztaren ama, Alicia, argentinarra eta pastelera zan bizitza guztitik, ekarri zituen bere errezetak eta bere errezetak lantzen hasi ginen. Argentinar kutsu horrekin. COVID-arengatik galdu genuen 2020an, baina orain dauzkagun errezetak gehienak Aliciarenak dira. Hemen daukaguna da oso gozari potenteak, brantxa, ez brantx hori amaiketakoa, betiketanik esaten genioan, amaiketakoa, brantx esaten diote. Janari etxekoa, sanoa eta afariak ez. Baina bazkariak eta pikoteoa eta amaiketakoa eta gozari oso potenteak. Izena, ez dakiz noiz egi jarri zuten aurreneko lokala, baina maiatza izen hori guk hartu genuen eta mantendu dugu ze jendeak horrela ezagutzen gaitu eta horrela gustatzen zaio. Pixka bat, Aliziaren errezeta horiek evoluzionatuta, egingo dugu markistarta. Markistarta frutu gorriekin, baina argentinar kutsuarekin, dulce de leche askorekin. Bera Ludmila da, gure gozogilea. Kaixo! Eta berarekin egingo dugu pixka bat, markistarta frutu gorriekin. Eta euskagu loreak dekoratzeko, mermelada, etxeko mermelada, dena etxean egiten dugu. Suizar merengea, frutu gorriak, dulce de leche edo esne gozoa, txokolatea, gurina eta gero arrautzak eta azukrea. Lehenbizik behar duguna da gurina eta txokolatea urtu, gero arrautza merengearekin nastuko dugu, azukrearekin, eta basikamente hau izango litzake markiz base bat, markiz da bizkotxo mota bat. Jatetxeko jende guztiak gehiena behintzat, argentinarra dira, Ludmila argentinarra da, eta hemen adibidez espezialidade asko dauzkagu, baina batit bat alfajoreak. Gaine alfajore pixka bat ezberdinak, dauzkagu alfajore batzuk pistatxoarekin eta kakao eta kremarekin, beste batzuk kokoarekin, betiko alfajoreak ere bai, eta gero adibidez asko gustatzen dena izaten da gaztatarta, gaztenorio tarta, eta hainbat eta hainbat tarta dauzkagu. Hemen daukagu markiz tartaren basori, oraintxe atera dugula betik, eta falta zaiguna da dulce de leche edo esne gozoa gainetik jarri, gero mermelada, gero merengea, frutu gorriak nola ez, eta gero horrekin dekoratu eta esan behar dago, glutenik ere ez daukala. Gozotatikan aparte, hemen Deliz Maiatzen ere badauzkagu beste aukerak gaziak, ez? Adibidez dakogu vegan brantxa, ez veganoentzako, badauzkagu tostak, badauzkagu bokadilloak eta eguneko platera ere bai. Eta jende askoek eskatzen dizkigu tartak eramateko osorik, eta askotan gelitzen gara hemen restaurantean tartarik gabe, beraz, nahi badituzue, deitu, enkargatu, eta gainera bi tamaino dauzkagu, bat txikia eta bestea hau ikusten duzuen bezala jende askorentzako. Eta Joseba, ez dakizu, baina hemen kamarero guztiak eta sukaldari guztiak argentinarrak dira, eta denak dira Carlosen fan totalak, han pasa zituen urte guztietan grabatu zituen programa guztiak berrikusten dituztelako beti, eta oso fanak dira. Eta azkeneko tokea bakarrikan falta da, lore jangarriak jarriko dizkiogu gure markiz tartari, eta punto koloretsu hori emango dio. Hemen duzu gure markiz tarta, baina 10 baino gehiago dauzkagu frogatzeko, beraz etorri nahi duzunean, gure Deliz Maiatza restaurantera, Esteia Lizarra 5 kalera, eta hemen ongi etorriak zarete, beraz etorri nahi duzunean. Agur! Agur! Hemen txaigea, hau peatu baino lehenu gueltatu eman berizio. Mikel, ze pastelearra, Hoi da
katxarro goxuak egiten zuenak, eta zenba gauza, eta gero esan duna, brantxak eharrak egiten duena, baina eharki esan du, hau betiko amaiketakoa dira, amaiketakoak zenbat indakoa gehan, eta hor beti, otesan amaiketakoan ebai txistorra, bestia, eta gero gazta, eta membrilua, eta gazi eta gozo, baina guain, brantx. Gero gure bai nik ez da entrenadoria, tengo coach. Bueno, besarka da hondi bat, eta horrela jarraitu. Hemen inbiar deuna da, zuk marmeladakin jarraitzeko. Hemen, ingoituzuna arbi hauek ingoituzu, leheno bezala, bosto zei hemen politenak utzi, eta bestiak erditik moztu eta bertara botatzen jungo zea, bale? Berdin ingo zu baitare, masusta hauekin, bale? Hoi zure kontu, eta ni jungo naiz hemen, esne gaina izan du pusketa bat infusionetu behar duna, horrekin hasiko naiz. Venga, ekin ingo dio. Bueno, eta zuek zeta kasu, entrenadoria o coachak? Ai, ama, ziten dezue, brantxo amaiketakua? Nik amaiketakua. Amaiketakua, nik bai. Bueno, kontatu, uda hontan, nundik noa ibiliko zeate? Baldakazu, dana lotuta dakazue, ose, lan asko edo... Ba, uda hontan, Uztailan Madriden emango ditugu egun batzuk, Madriden bai, Bai. Hope, gero hemen jasaldian uste zeo zer ere daukagula. Vale. Eta Uztaila bukaeran Ujuen, ere beste emanaldi bat. Nunda zehazki uju, Nafarroan. Nafarroan, Bai. vale, taldian. Eta gero abuztuan normalean 2 aste gehatze ditugu. Bai. Eta Joneko hain estrenatu berri duen jarin ikuskizuna Andres Marin dantzari flamenkoakin, Kolombiara doaz. Jope, hoi da, hoi, marka. Bai. Eta, hau, orduan izan berdu, ogibide bat, badakazu, zun badakide baik beste ogibidea, kasula, nola kudeatzen dezu hau dana aurrera emateko? Ba, alden moduan. Alden moduan, baina, aia, bueno, ma. gustokoak dianian, ba, bakizu. Nala izatea. Bai. Hau gauza tingo behitu, gero arrotuin behar dugu, esne gaina, eta hemen usten bat epeldu itea. Eta epela balin bado esne gaina gero ez da ondo montatzen. Ordu ningo duguna da, osgailuan lagako dugu, gero ondo arrotzeko, bale? Eta zuk bestela zertan iten dezu lan? Zein da zure beste ogibidea? Ba, ingenieria naiz eta egiten dut lana diseinuko departamentuan. Vale. Niesen fabrika, Bai. intxuf eta interruptoreak Bai. eta seguro etxean dituzula. Baten bat bai. Bai. Seguro baten batin engantzatuta geratu naizela. Espero ez. Eta diseinuko departamentua eramatet. Vale. Ze diseina zuen, inorrez entxufa eta inorrez geratzeko ere bai? Bueno, gehiago estetikako gauzak eta, diseinu mekanikoa ere bai. Vale. Mekanismoak eta bai. Ze ondo. Eta hori, nun dakazu, nun niten duzu hor lan, no? Berri zatez. Eta zitezu hori arratzaldez beti lana, edo zer? Ez, goizetan lehenengo orduan ara, gero, ensaiora ni beti pixkat berandu irizten naiz, jonen baimenaz. Bai. Eta gero arratsalian berriz, bulegora. Bai. Elditu gabe. Bai. Ondo. Suertez, bila gertu daude. Vale. Eta... Nahiko gertu dakazu eta bertatik berta ibiltzen zea orduan. Bai. Ze ondo. Eta ez alda zoramena hainbeste ikuskizun da hainbeste entxufe eta hainbeste historia ukitzea dana batea. Nola moldatzen zea danakin? Zertik, gero, asteburutan emanaldiak eman bere dituzu. Batutan astegunetan, bai, seguru? Bai, astegunetan dienean normalean iluna barrian izaten dira, orduan, urrengo gunean loale pixka gehixiekin jun lanea eta listo. Eta listo. Bai. Eta nola kudeatzen dituzu hainbeste, adibidez ezazitu, asteburuntan inberzu hostialian hau, larun batian hau, igandian beste hori, 3 ikuskizun desberdin, hoi da kaosa buruan, ez da? Bai, normalian izaten dira, esan bezala, azkeneko 3 estrenatu dianak edo gutxi gora bera, ez? Orduan, plangintzan arabera, astea aprobetxatzen dugu, behin gure ensaioak eta prestatzea asteburuko emanaldi horiek, Vale. errepasatzea. Eta esaten zuen, Jon, jarrizkia zu 3 berdinak baita asteburuan, ez jarri 3 desberdinak, ez da? Hori ere izangoa, ez da? O igual aspergarrio da 3 berdinak eukitzia. Bueno, batzutan erosogo eta beste batzutan ere eskertzen da. Segun buruan nola dakazun, ez da? Batzutan egiten dugu broma gure artean atea baino lehen, hain zein nahiago kozenuke dantzatu hau bestia. Batzuk igual gehitxio nekatzen dira, segun zein berrezun, beti. Eta horra dibidez, ikuskizun danetan, danak papel berdina hartzen dezue, edo aldatzen zaizue batzutan papela. Hori ere bai izango da beste treskantza bat, ez da igual baten bat faltada, edo igual... Bai, normalean bakoitzak du bere papera, eta, suerte txarragatikan, edo lesioren bat, edo norbait ordezkatu behar baldin bada,
Orduan bai prestatzen dugu bere papera pixka denen artean aurrea eramateko. Bikain, Bai. bikain. Bueno, ikusi zu, honek irekin du, hemen azukriak ja urtu zaizkigu, ikusi zu infusioare bai, ikusi zenbat pepitatea zaizkion gure vainillai, eta guen ingo deuna da iragatzi. Iragatzi berta botan, eta ingo deuna da, guain hori beruak inutzi lasaitzen, eta horrekin ganax bat prestatuko deu, eta gero ganax hori eta esne gaina sartu deuna ozgailuan, arrotuko deu, eta biak elkartuko ditugu, eta ingo deu mus bat. Eta hemen, ikusi zuen, bainatxo hauek oso garestiak izaten dira. Eta hemen guandikan esentzia dao. Gu iten deuna da, lantokian askotan olako gordetzen juten gea, birrindu ditugu, eta honekin egiten deu vainilla hutsa. Eta alda berrerabili. Oso garestiak dira, baina guandikan usain asko daka. Orduan aldia berrerabili. Bueno, ingo etena da, hemen utzi. Bueno, hemengo aztxerreki txarraka. Hau, ja, marrubik hasi zaizu martxa hartzen, hasi behar gaia bertara arbilak, eta ni ja hasi naiz masusta botatzen, Bago, aztxerreki txarraka. Bueno, eta nerea, ereintzat aldean jarraitze aldezu, hori ja gelditu zan bertan edo... Nik ja utzi nun denakin ja ezin zen. Claro, ezin bitan banatu, ez da? Hori da, bai. Bueno, ja azkenian, pues, bueno, ja kukaiek beste ibilbide bat hartu zunean, pixkanaka uzten jo nintzen, eta ja kukaiekin bakarrik. Ados. Bai. Bueno, ondo, hemen bagoaz. Nola zoaz hoiekin? Nik uste, nahiko dazkazula. Oiek, bueno, ja da duezela, bai, bukatu oiek, bai. Venga, hauek botako ditu dune ere bai dana kolore hartzen juteko. Vale? Eta gero masusta potolo geratzen zaizkigu. Oso ondo, egia esan zen masusta kartzen zizkiguen gaur egun, Betu ze katxarruak, Eharra, Haundilla, hau Ruben egiteitu. Ruben da lur berrikua, zarautzen daka, bueno, zarautzen elkano hau zuanan, eta ekologikoan egiten du dana, Eta goxo-goxua eta oso zapore honaki. Gure ekartze gu lantokira mordo bat eta ekartze dugu baino kalitate gorenekuak. Pena da, gero hemengoak, asko ez deula baloratzen hemengo frutu gorri hau, eta asko iparraldea eta eraman berri izateitu saltzeko, bai? Bai. Hala izatea, bai. Bueno, hemen txegoaz, marrubi listo. Hemen hemen hau dikoala momentu bat utziet hemen. Ez da ziberrazieratik moitzen. Zu gana ez bat iten dezunean, esne gainak asuntan, botatzen bai oso berua. Eta aztezean azten, eta txokolatuan barroaino berua iritsi baino lehenuo, gehiagin azten bazu, temperatura galtzeu, eta gero ez da ligatzen. Orduan, guain ja, sartu zaiola txokolate barroaino berotasuna, azte geha mantxo hola moitzen, eta hemen ja prestatuko dugu ganastxo hau, gero esne gainakin astuko duguna. Haitu hor azten da ligatzen, hor azten da guain. Eta egin behar du ligatzen dunean, bi gauza egin behar du ganaz bate. Beitu nola egiten duen, Ikusten zuzek brillo ateatzeun. Brillo hori da garrantzitsua, hori da, txokolatia eta esne gaina ondo naztu diala. Bueno, eta nerea, zuk esan dezu, hasi zinala 2002, ez da? Kukaien bai. Kukaien, baina dantzan noiz hasi zinan. Askoz lehen otio? Taskazu, askoz urte gehiago, ez da? Bosei urtekin. Bosei urtekin. Bai. Orduan, bosei urtekin hasi zinan, esan dezun... Ereintzan dantzataldian, ez da? Bosei urtetxokin, ez da? Ze guaia. Eta ze itezen nun hasieran. Adea, junda, hastian bi aldiz, o egunero, o nola itezen nun? Hori iten genuen, 2 egun euskal dantza, eta bat balet egiten genuen. Bale. Bai. Ordu bete, hola, 3 ordu edo lazian. 3 ordu. Pero egiten genuen solfeo, denetik pixkat. Denetik pixkat. Eta danak gune berdinan, Bai, oso gertu. Oso gertu. Bale, intzazu berdina guen masusta potoloiekin. Berdina, 4 edo 5 gorde, politenak, eta bestiak 2-3 zatitanin, eta ja, bertara botako du. Bagen euskan osoak botatzia. Baina ni gustatzen frutuak pixkat txikiago bota, gero marmelada erresago nazten da dana, eta gero birrintzeko garaian, baina dado dana oso naztuta. Askotan, botatzen baituzu, aharbi hauek osoikan, osua gelditzen dira, eta ez dira barrutikan oso xamurra gelditzen. Bueno, hemen kukaitaldian bezala, dana dantzan dakau, Hemen, hau listo, gero musa iteko. Marmelada martxan, gero, birrindu eta barron sartzeko. Eta fatasa eguna da, txokolate hori urtutzen jartzia. Gaina guantxe jarriko etela, gero ja bueltan montaia egiten azteko, inberduna musain, hau birrindu, eta dena martxan jarri. Zeu ze goxo botatzen honek, Ai, ama, ze ona. Bueno, hau esku garbitu, eta esan detena, txokolate urtutzen jarriko ez. Ingo etena da, boltxo bat hartu. Txokolatea urtutzeko garaian, beti garrantzitsua da, baino marian da hola jartzia. Zergatikan, ni uste honek, bai, urtuko du. Txokolatea pasatzen bada 60 gradutikan, izorratzen hasten da.
Bai? Zure lagunei kontatzeko gero, bale? Zaporean, no, zertan? Bai, hor dazkan kakauan mantekak eta hor kakauan tamizak esaten dian hausei berezioiek eta galtzen juten dira eta propiedadia galtzen juten dira. Orduan garrantzitsua da, urtutzeko temperatura txokolatiana da, bakizun zein dan, 36 gradu, 33tik angora ja urtuitea. Horregatik da hain eharra gure gorputzakin. Zeratik, porque da material bat, koipe hori, adibes, olilua beti likido dago. Eta mantekila igual gogorro da, baina hori, justo gure gorputzakin fusionatu iteanian urtutzen hastea. Horregatik hainbeste gustatzen dugu gure bai txokolatia. Eta orduan inberduna da hemen jarri, eta mantxo urtu, gero gure postreak bertatik pasa, eta dana xamurra, usein danak, zaporek, eta danak gelditzeko bertan. Bueno, hau listo. Eta bueno, dantza sueltuan ebai irabazitakoa zea, premioak ez da? Bai. A ver, kontau pixka guri. Ereintzan hasi ginen, dantzari batzuk, hori, dantza sueltoko txapelketan parte hartzen, eta, bueno, lotonto urte mordoa initun, 19 urte edo, más o menos, txapelketetan. Eta azkeneko urtiak egin ditun Eneko Gil, Kukaiko dantzaria ere izan dena, eta, bueno, urte politak izan zian ere. Porritak eta garaipenak eta dana, Azkeneko urteetan, bai. Jaitan horri biltzizate dantzan, ez da? Bai, horretan kiosko kanpuan. Kiosko kanpuan, nehor girua jartzen. Ona. Bai. Bueno, hori aprobetxatzeko apitu honik iningo zuela, aprobetxatu. Eta zuku horiek bai bertara botatuko ditugu marmale dantzako, bale? Hemen gertu jarriko izutola ezikintzeko. Hoi bertan sartuko deu, hau egarbitzea, hau ostu inbiar du geho esne gainakin nahaztutzeko, hau urtutzen dakau, ia dana bideratuta dakaunez, jungo gea beste reporte bat ikustea. Ados? Oso, bai. Eta noa jungo gea, Legazpiraino jungo gea, handa okin batearra, eta gaurkoan pasta goxo-goxuak prestatu izkiguen. Guazen bertara. Eguardion, Joseba, hemen gaude udanan gainen, udanako bentan. Ni Maite Iturbe naiz. Hemen ogi egiten dugu eta etorri zarete ikustea nola egiten ditugu gauzak. Nik eta nire gizona pasatu genuen hemendik. Orain dela 1980an, ikusi genuen etxe bat hau saltzen da. Eta erosi genuen etxea. Nahi genuen ogi egitea, eta udanan beta hasi ginen ogi egiten. Nik ez dauket denda, tabernak eta lako gauzak, ni bakarrik merkadura juten naiz. Aste arten juten naiz Andoainera. Aste azkenen Ordizira, ostegunen Markinara, ostiralen Legazpira eta larun baten Zumarrara. Eta hori da nire bizimodua. Saiatzen dut ondo egitea gauzak, oso importantea da. Maitasuna, ez dakit, ni maitasuna jartzen dut egie da. Ni gustora, jende etortzen denian erostea, ni gustora egoten naiz. Zenbat ogi desberdinak egiten ditugu? Egiten dugu ogi txurie, ogi integrala, hartonak, multizereal, intxaurrak eta mazpasak, espelta noizbenka egiten dut, guztira 7 mota inguru egiten dugu. Orain nahi baduzue, egingo ditugu te-pastak, merreala askoak dira. Aber, gustatzen zaizue pasta hauek. Hemen gaude gure lantegian eta gaurko errezeta da te-pastak. Eta hemen ditugu gurina, irine, azukre hautza, arrautza eta mermelada. Hasteko egin behar dana dena nahaztu. Nik egin ditu ogia nire gizonarekin ikasi nun, eta reposteria orain dela 12 edo 13 urte, Zebank pasteleiko pursio bat egin ditun, hori izan zen azkenean nola hasi nintzela olako gauzak egiten. Eta masa dagoenean da, zapalduta dagoenean, kortapasta batekin, ia pastak egiten ari naiz. Sekretoen pastak ez daude. Gustora egitea gauzak eta ingrediente ona botatxia eta jazta. Pastak oso ondo saltzen dituz. Madalenak bai ondo saltzen dut, denetatik. Eta gero, egia leku bakoitza desberdina izaten da. Segun ze lekutan, gauza gehiago saltzen dira eta beste lekutan beste gauzak. Orain, labera goaz.
Lehen egin genuen antxinako labe bat, eta oso zaila zen lan egitea. Eta orduan pensatu genuen beste bat ekartzea, eta ekarri genuen hau, eta daramatemen jarritaia 30 urte. Da labe bat de fuego indirecto esaten da. Ez du ikutzen barruko gauzak. Fuego direkto batekin pastak egitea oso zaila izango da adibidez. Labia epela dago. Zergatik gaur ez dute hoirik egin. Orduan aprobetxatzen dut pastak egiteko. Pastak ustu dira eta orain hasiko gea bueltak ematen mermelada botatzeko. Joseba, hemen dituzue gure pastak eta merkadutan ikusiko gea, ogia saltzen eta pastak ebai. Gerarte? Ai, ama, maite, ze leku txuguna, ze proiektu txuguna, eta gaina maitasunakin, eta merkatuz merkatu, eta hori, betiko produktuekin, ogileak, pastak, eta nola ez, madalena goxo-goxoiek. Besarka handi bat, eta jarraitu horrela, gure merkatuak aberazten, gora zuek. Venga, musu handi bat, eta gurean jarraituko dugu. Beitu, hemen dakau, ja, bizkotxua, listo, ingo deuna da, buelta eman, eta ingo diazuna da, hau, moskortu ez. Kasu honetan ingo zua beraztu zukindako marmeladakin, bale? Orduan, botako duzu pixkat, emango izu goiarak bat igual, erresago botatzeko, bota, eta bildurre gabe. Ondo igurtzi denian, eta danak erditu dadia gorri-gorri, bale? Ningo etena da, beitu, hemen dakau, hemen txostu zaiguna, ganaxa esan deuna, dakala hemen esne gaina vainillakin infusionatuta, gero bota deu txokolate txuria, eta hau gatu zaigu. Hau, esne gaina egon naiz arrotzen hemen, bai, montatuta dakau. Inberren, bertara bota, eta dana hemen nazten hasi, hau horrela iten da. Botatzen da pixkat, txokolate nasketa honetara. Hemen, hau dena ondo nazten deu, eta behin hau, ja, dena naztuta dakaunean, iepa, Jose, lasai biliai. Behin hori, dana naztuta dakaunean, gero hori botako deunatan gainea, bale? Eta hola, erresago naztuko da danakin. Hoi zure kontu, ni honekin jarraitukoet, hemen garrantzitsua da gero, pasu hau egiten deunean, moztuko ditugu, tiratxuak ingo ditugu, baina ostutzen jarriko ditugu ondo, gero txokolatetik ondo pasal izateko, bale? Betu, eta hoi dakaunean hemen ja, hau ongi, ja bagoaz, esne gainea, eta hemen dena, naztuko deu, eta hau ere bai garrantzitsua da, hotza egotia. Bueno, eta Nerea, zuretzako, zer da dantza? Zer ematen dizu dantzak? Disfrutea, eta ez dakit, gustoko zerbait dakazunean, barnetik zerbait atatzen da, ez? Eta ez daude hitzak espresatzeko, baina, bueno, poza. Bai. Ez tezu sekula utziko, hori da zerbait zehose astean, eta ez tezu inoiz pentsatu esaten, egun baten ialduko ditu ni dantzari hau danak pikotara, eta ni jungo nahiz hori bai, parranda itea, baina ez dantza itea bestientzako, ez dakit. Bueno, denetako momentua gaude. Bai, ez da. Hala izatea, zorion eso, zoritxarretan etikan egotea, bai. Hori da. Ondo. Eta orduan, dantza, zure lana, ez dakit, momentuak harrapatuko dituzu zuretzako, ez da? Bai. Ez dakit, ze gustatzen zaizun egun horietan itia. Bueno, batzutan bizikletan ibiltzea juten naiz justo taldekidea doltzakin, hortxe alforjak hartu eta bidaiatu eta aldena, bai. Ondo, bidaiatu eta ze, no, haino jutezia, bizikletan bidaiatzen dezu? Edo bidaiatu beste historia bada, eta bizikleta beste bat. Ez, bidaiak egiten ditu bizikletekin eta bitartian. Eta no haino jun izan zea bizikletan? 7eraino, Mediterraneoaino. Vale. Analdu midi egiten, eta bueno, oain dela urte pare bat emanaldi batea hola azaldu ginen, bizikletan. Vale. Iparraldean. Eta tanak ebalean bizikletan, Ez gu bakarrik. Eta zenbateko ibilbidea zehonareaino? Bain genitun bi etapatan. 50 kilometrola eta gero buelta luzexio kasi klaro gehiola. Ai, ama. Baina, bueno. Ai, ama. Ni laro gehi motorrian ekostatzen eskititia eta. Eharrazazu, egia esan ikusten deten jendia hor bizikletan, korrika, igeri, ni gorra itezait. Ez que bakizu, ni usten dut, nola, beti ni pelotan, futbolian, beti kirolak iten dituren surfian. Zoze puskatzen unian, meiko abialtzen zizuzun geho, korrika itea, igeritea eta bizikletan ibiltzea. Eta orduan zan, mekatxiz lamar, guain bizikletan. Baina eta gizan kirol gogorra dia, Bizikletan hor energia bihar da, eta burua gogorra, bai, ez da? Bai, baina, bueno, bidaiatzeakin desberdina da. Karo, gauza leku berrik ezautzen da, lekuk ikusten da, ez da? Oida. Gaina bidaia berdin etezu igual autos, baina gero txirrinduan, eta guztiz desberdina da, ez da? Bai, askoz politagoa. Budi gabe. Bueno, hau, txokolatea prest dakau.
inbiar deuna da, bertan, jarri, hemen gorde deun. Etzi ez dakit nahikoa ostuko zan edo ez, baina bueno, haingo deuna da hartu, bota, kiribilduko ditugu, eta gero ondoren, ja, ostutzen jarriko ditugu. A ber zemuz moldatzen gehan. Hemen dakat espatulatxo hau, hartuko etere bai goiara bat. Gillo. Ez, nik uste nahiko bota diozu bai. Ondo aberastu dezu hau, furtu gorrikin. Gila esan eskizton mermela da, te haseizu, Ezin horia, benetan. A ber, hau botatzen jungo geha horrela. Vale, hasieran pixka gehiago bota berda, kio bukaeran ez da inbeste bota ber, bestera dana atera itea. Hor ningo deuna da, horrela jarri, hemen ere bai. A ber, baino iristegan, Horrela xe. Zatetena, nola kiribiltzen hasiko gehan, hemendik area. Bukaeroño jartzen badeu, nola kiribiltzen zuazen denean, areak ajuten astean, igual pasa itezaigu. Hor ningo deuna da. Horrela, xaluzatu honea. Hau, honea, eta ni uste bukaera ikusiko zuen nola bakarrikan iritsingoan, Hau zure launa guen parrez nire bai egiten, Hau beharra izangoa. Hau kiribiltzen hasiko naiz, horrela sartuko ditut, eta guain ja, bai, jungo naiz areaka. Txin, nik lagunei beti esaten diet usaitzeko pixka. Usaitzeko? Bai, batzutan A ber. usaia berona dakan. Ni banekin olakotan honena naiz, nire lanian etorri dian praktiketako dane indiot. Batzutan bakizu zeiteten, balde bat atu urez bete eta goikoak esan dit hau igotzeko. Hartzeu tipuak gora baldiakin goraino, eta igotzen nian goraino, esan dit beste bat eramateko. Hola goizian lago bostako esatik, zertako erabalditut hori danak, lase, alperri izan da, geho. Holako kititugu bat abestian atzetik. Bueno, hemen jarra treskantzen deuna, A ber, vuelta eman berdi honei, horrela xe, kiribildu deu, eta guain ningo deuna da hau, hola, moztu, eta esan dizutena, ondo ostu berdia, gero txokolatetik pasa izateko. A ber, hau hemen, bastarrekoak endungo deu, bale, hau normalian gozogilea jateitu, horrela xe. Eta hemen jadakaula hau prest, ingotena da moztu, hemen jarri horrela, eta ondo ostutzen jarri, gio, txokolatetik pasatzeko. Eta, oantxe gatoz. Zeratik gaur egun badator, eta ez dugu ematen hau ostutzeko denbora. Bueno, lagunak, hemen txaiga, txukuntzen, Ikusi ezu ezer nolako gozogintza eman diogun gaur, Egarra bizkotxokin ditugunak, Bai. Ai, ama, zure lagunak irrekitan nengo dira daztatzeko, ez da? Ei, ama, iritsiko ala baten bat, iritsiko ala. Bueno, gaina bara zenukan zoz esateko zuen lagunen batei, ez da? Bai, farrasko ite dute, baina, bueno, egia da, bira, nik postre eramangoet, eta daukagu lagun bat urko iten duna fideua oso goxua. Fideua, erra egite aldu. Orduan, bira, oain badaka ez daka itzakiri guri gonbidatzeko fideua batea. Bai, fideua prestatu, eta guk hemen ebango ditugu egundoko karakola berezi hauek. Bueno, jarri horiei, bukatuko ditugu gero iten, hola ez ditugu utziko erdibidian, baina ingo deuna da pare bat plateraratu, eta, a ber, hasi platera hortze utzien nik ja, txukun hementxe jartzeko. Ze ondo, bai, hola ze ondo. Zatean, gutxio, gehiago da, zenian, jarriko deuna da guaine hundikan arteako deten, a ber, zemus ateatzeten, izorratu gabe. Hori da nahi detena. Ai, etorri honea. Vale, guain parri zegoen goia zure lagunak, arrein deu guain guane bai. Berdin dula zu honea, hori horrea. Eta, bueno, bakarra utziko dugu. Ingo deuna da, menta horritxo bat jarriko dio, kolore hori pixkat dizdiratxo lagatzeko, eta ikusi zuen pixkat hor daula, ondikan gogortu gabe, baina segituan gogortukoa. Eta hemen dakau gaurko pasteltxo egin deuna, eta hemen geldituko geha hauek iten, eta gaur egun ikusten. Eta zu, jarraitu dantzatzen, gure intxufek eta txukuntzen, eta gu hemen jarraituko dugu, kosinatzen. Eskerrik asko. Agur lagunak, ondo izan.